Bide honetan, Santiagoko funtzio hau, hau da, 117. orrialdeko, 16, 116. orrialdeko, 7. ariketan, ba, atara behar dugu honen adierazpen analitikoa. Bueno. Hemen, lehenengo gauza ikusi behar duguna da, zen bazati dituen funtzio honek, eta nondik nora duan bakoitza. Vale? Bueno, markatuta ditut kolore desberdinekin, bai? Lehenengo zatia, onaino llegatzen da, bigarren zatia onaino, eta azkena bajarraitzen da. Vale? Orduan, lehenengo zati honetan, x-ak danak dira txikinagoak -4 baino. Vale? Oso importantea da, jakitia idazten ikurra hauekin, handiago txikinago eta ez nahaztatzea. Vale? Nire gomendioa, eta hau da, gero borrako tau, nire gomendioa da. Zuk markatzen baditu zuen puntu batzuk, igual, 3 eta 7, bai? Bueno, ba, segun nungo x-a dan, a ber, amengo x-a nahi baldin badugu, idazten dugu amen x-a, eta beti idatzi ikurra holanik. Vale? Amengo x-ak nolakoa diren, ba, x-a amen idatzi eta holako ikurrak ipini. Amengo x-a bada, x-a ipini eta amen holako ikurra. Vale? Hauze, holan idatzi edo idatzi holanik, gauza bera da, hau da, 7 txikinago x, 7 txikinago x, 7 txikinago x, edo x_7, gauza bera da. Vale? Bueno, borra ingotau, bueno, hori nakogu. Zati honetan, x-ak txikinago -4. Direla, erdikoan, da, -4 txikinago x txikinago 1, eta bestea, da, 1 txikinago x, edo x_1. Vale? Bueno, hiru hauek, idatziko ditugu, ba, hemen. Vale? Lehenengoa, esan dugu, dala, x_-4, bigarrena, -4 txikinago x txikinago 1, eta azkena, 1 txikinago x, edo x_1. Bueno, gogoratu, txikinago edo bardin ipini behar dugula, baldin eta hamengo funtzio, hamengo puntuetan, ba, funtzioa badago. Vale? Orduan, -4 puntuan, adar bilak, zati biak elkartzen direnez, edo zeinetariko batean ipiniko dugu bardin. Adibidez, goian bardin ipiniko dugu. Vale? Eta, bigarren puntuan, bat puntuan gauza bera. Bietariko batean, edo hemen, vale? Engo duan izango da, idatzi bardin. Ba, igual hemen ipiniko dugu bardin. Vale? Berin dio, eh? Elkartzen direlako zati biak. Bueno. Eta hontxe, faltatzen dena da, zer idatzi behar dugun, zati hiru hauetan. Vale? Zein dan, zuzen bakoitzaren ekuazioa. Bueno. Zein atarako dugu ekuazio hauek. Lehenengo, gogaratu ekuazio puntu maldarekin ingo dugula. Vale? Eta da, i berdin i0 gehi m bider x ken x0. Vale? Eta malda, kalkulatzen dela, zuzen bakoitzeko bi puntu hartuta, adibidez, lehenengo zuzen horretan, ba igual, puntu hau, eta beste hau. Bai? Hau da, -6, 0, eta beste hau da, -4, 4. Vale? Tor, malda, lehenengo zatiaren malda, zati baltzarena, izango da, 4 ken 0, zati, -4 ken -6, barkatu, beraz, gehi 6. Urrun geratzen da, 4 zati 2, hau da, 2. Eta, bietariko artean puntu bat hartuta, adibidez, -4, 4, geratuko zan, ekuazio izango zan, i berdin, i0, 4, malda, gehi malda, bider, x, ken, x0, -4, ba, gehi 4. Vale? Hau garatzen badugu, geratzen da, i berdin, 4, gehi 2x, gehi 8, hau da,
i berdin 2x gehi 12. Hau da, i hau ez da idazten, vale? Eta ipintzen dugu hemen, fx edo i berdin, eta hiru kasuak aztertuko ditugu. Beraz, lehenengo kasuan, hau dago. Vale? Bigarrenean puntuak, bada minus lau lau, eta bestea da bat bost. Bai? Beraz, malda, gorri zan, malda izango da, bost ken lau, zati bat ken minus lau. Punta, bat bosten geratzen da. Beraz, bietariko bat hartuta punturen arteko bietariko bat hartuz, adibidez, bat bost puntua, ba, i izango da, bost gehi bat bosten bider x ken bat. Garatzen badugu hau, i berdin bost gehi bat bosten x ken bat bosten. Hemen, ezin da bidertu bider bost izendatzailea desagertarazteko. Ze bidertzen badugu, ekuazio osoa bidertu berko genuke. Bai i eta bai hau. Vale? Hemen, alde honetan dagoena, zatikiak daudenez, zatikiak agertuko dira. Vale? Beraz, hemen, hogeita bost bosten ipiniz, geratzen da, ba, i berdin dago, hemen dagoenez, gero borrako dugu, lanik, bai? Eta geratzen da, zati bost, eta da, x gehi hogeita lau. Zer, min hogeita bost, ken bat, hogeita lau. Bale? Denaren jakin, ariketan, ipintzen badituzue ekuazio puntu maldak olanik, ondo ongo zan, ez da derrigor garatu behar. Bale? Zerbetutan, garatzerakoan, arazoak izaten dituzu. Zerbetutan, hau, vale? Egin ala izateko hirugarren zatia, vale? Bueno. Segituan, Bueno. Orain. Hirugarren zatian. Puntua bat bost. Eta malda, bueno, ba, hartzen baduguz, puntu hau eta beste hau, adibidez, beste hau da, 10 bat. Edo, aldu gartu beste hau, amengua, 8 bi. Ez dago emoten beste bat egongo da nik ametik, bai? Orduan, 8 bi hartzen badugu, malda, izango da, biken bost, zati, 8ken bat. Hau da, minus 3/7. Malda negatiboa da, berunz doialako, bale? Ekuazioa geratuko da, i berdin, i0 edo bi edo bost, zuek aukeratu, vale, nik abiz hartuko tau, i0, bi, ken, 3/7, bider, x, ken, 8. Eta hauze, idatziko nagoen hemen. Bai? Ba, bi, ken, 3/7, x, ken, 8. Eta lanik, listo.